Epa, zer moduz zaudete, ongi etorri Espaloian Koskaren bigarren denboraldiko laugarren saiora. Eta gaur nire ondoan dauzkadan bi gonbidatuei memoria pixka bat egitea eskatu diet, memoria ariketatxo bat. Izan ere, musika, institutoan, nerabezaroan, are gazteagoa ginen garaian, egitaren inguruan hitz egingo dugu gaur, beraz eskatuko diet pixka bat horren inguruan hitz egitea. Duela 10 urte egiten genuen musika gaur egun oso modu ederrean horitzen dugulako, lehenengo ensaioak, lehenengo bertsioak, lehenengo kontzertuak, lagunen kontzertuetako leialtasuna guztietara etortzen zirelako orain jezain beste, jende ezberdin ezagutzea, estudioko lehenengo esperientziak, guzti horren inguruan hitz egingo dugu gaur, eta horretarako Antonio Iriarte, Eskabidan taldekoa eta Ibai Osinaga ekarri ditugu irrintzi dorrera, zer modu bete? Oso ongi. Ongi, bai. Denbora izan duzu, pixka memoria egiteko edo? Bai. Bueno, lehenengo galdera behartuta nago galdetzera, eta aipatu dut lehendik, zein izan zen zuek egin zenuten lehenengo bertsioa? Gure lehenengo bertsioa izan zen, ez dakit entzaiatzen montatu genuen lehenengoa, edo lehen kontzertuan lehenengoa. Zuek horitzen zareten lehenengo abestitxoa? Nik ustut izan zela, gure lehen kontzertu altxaturekin nola talde bezala, jo genuen eskizuren loretxoaren bertsioa. Bale. Eta bat ere gaizki. Bai. Zure, Antonio? Horitzen zara edo? Nik uste izan zela antes en las guerras, eskorbutoena. Era oso errazateatzeko, eta nik uste izan zela hori lehenengoa. Edo, cuidado, jomen artean. Badago zuen kontzertu baten grabaketa oso polita interneten, ez dut bisitatu azken boladan, baina horitzen naiz badagola, eta ez dakit aldezarreko labritatzean dagoen frontoitxorretan den edo buruz ari naizen, baina badago YouTubeen, eta nik uste dut zuen lehenetariko kontzertu izango dela, eta bertxio bat zen ez dakit, ezer ez da berdin igual, edo lako zerbait, hori ere jotzen zenuten, eta ez dakit jotzen jarraitzen duzuen. Bai, izten ditugu kontzertuak eta zer da berdinekin. Eta hori aspalditi jotzen duzu edo? Ez, jotzen genuen hasieran bigarren urtean, kostatu ditzagula pila bat eta zabesti hori, ginen hilabeteak ateratzeko, eta jo genuen bizpairu kontzertu, eta gero berreskuratu dugu duela 2 urte atortxun jo genuen tasunen aitaren gatik, eta horrein mantetzegu beti bukaeran. Baina hori ikustu dela Santanako kontzertu ezan Santanan igual. Irugarren, eman genuena, Iturramatik kanpo eman genuen lehenengo kontzertua. Lehenengo kontzertua iteri izan zen Iturrama institutuan. Bai, ez? Bai. Gure lehenengo bertsioa azerarekin izan zen uste dut, aipoko rock and roll platero Iturrena, así que zuen bertsioa dira askoz kalitate handiagokoak esango nuke. Baina, bueno. Eta nola sortu zenuten altxatu zure kasuan Ibai eta zurean Eskabidean? Gure izan zen pixkat, nik banuen bastante argi nahi nula musika egin, txikitatik, baina beste taldekidek ez, eta kasualitatez Ikerrek bateria jotzen zuen, kuadrillakoa ginen, elkartu ginen biok bere amarekin, eta Irunberrin gure auzoko, kaleko jaietan prestatu genituen 3 kantu. Hori zen altxatu nahi, baina bere ama kantatzen, ni gitarrarekin eta Iker bateriarekin. Eta gero Juleni basu elektriko bat oparitu zioten, nik beti pentsatu izan zela kasualitatea, baina ez, gurasoak lagunak eta esan zuten, oparituko diogu basu elektriko bat, eta hola badute 3. taldekidea. Eta elkartu ginen, eta hasi ginen jotzen. Ez genuen inoiz izan, guazen talde bat egitera. Zen besterik gabe elkartu abestiak, bertsioak eta egiteko. Eta funtzionatzen zuen, eta oso gaztea ginen, jendeari grazia egiten zion, eta segitu genuen. Eta zuen kasuan, Antonio? Ni goratzen dudana da, Ulisesek esan zuela, bere aitaren laguna zirelako Lehendakariz Muertoseko musikarian ikuste, eta jaten ziren etxera, eta kontatzen ziren, nola ziren kontzertuak eta bar, eta esan ziren, bar dugu talde bat, hori bai izan zela Ulises, eta nik jotzen nuen bateria,
Eta nor gehiago, pues Martínez saxofoia, gero bera gitarrarekin, Garateari esan zion, hartu basua, Garatea esan zion ez, nik sartzen barez gitarrarekin. Eta gero bilatu genuen Santi, baina bueno, nik uste dut Ulisesen movida, eta genuen hori, ateraldi batetan joan ginela Zumaiaren ikuste, autobusean. Venga, eta Ulisek esan zuen, venga, tasio abestu, eta lande, gero ya ez era taldean egon, baina... Eta Ulises ez da ere, ez? Bueno, Ulisek eman zuen kontzertu bat, nik uste, eta justo istripu bat esan zuen, eta que con esto me duele la mano, eta utzi zuen, baina, bueno, bere movida izan zen talde bat egitearena, nik bai neukala taldea dena, baina, nire anaia alduagoa delako, eta taldeak izan ditu beti rollo punkeros, eta orduan bai bizi izan dola, bere kontzertutara joan nire gurasoekin eta hori, baina ez duen ez da ere grina bat, bai musikaena gustatzen zidan, baina talde bat egiteko era como, eta gero Iturraman ikustut izan dela ikasleentzako eredu handi bat, zegolako beti kontzertua bai Inauteritan eta bai Olentzeron, eta ni goratzen dut bat, bigarren DBH-en sartu zela bi urdanako peña pila bat, edaten, areto nagusian erretzen, zen una diskoteka modu bat, eta esan, hostia, esto es la bomba, tío, eta Bortitz urte bat gehiago zutela baita egin zuten taldea, justu influentzia gehiago institutua. Aipatu gara delako ere Guirurok instituto berdinan ikasi dugula, bakoitza adin ezberdineko baina denok ikasi dugu instituto berean, eta ia da, zuk esan duzun bezala, Gabonetan eta Inauteritan kontzertuak egiten zirela, eta gure abaiteri izan zen, ez dakitze urteko Inauterietan. Eta zuek taldea sortu baino lehen jotzen bazenekiten. Zuen instrument, zu bombardino jotzen zenuen, jotzen duzu txikitatik, ez? Eta zure kasuan, Antonio, bateria jotzen zenuen eskabideranekin hasi baino lehen? Bai, musika eskolan. Eta gustatzen zitzaizuen, niri gitarra jotzea talde izan baino lehen ez zitzaidalako sobera gustatzen, eta ja eiari ezagutu nuenetik hasi nintzen hor berarekin jotzen, eta hor, ja konturatzen zarenean ere abestiak denon artean jota zeo zer iruditzen dela bertsio originalera, hor sartzen daizu benetako gogoa jotzeko. Bai, ni nahiko aspertuta bengoen musika eskolan, eta ni gainera bateria jotzen nuen, esan zioterako ni gurasoei, este chaval no tiene oído, caga algo de ritmo, izan zen por necesidad. Eta bai, hasi ginenean taldearekin ikusi nuen musika eskola, hasi ginenerako jotzen bestiak eta ezen egitea, venga, ritmo hau bestea, zen nahiko aspergarria, gian orain aldatu da baita eredua musika eskoletan, baina lehen ni goratzen duena bateriarekin, ustea zen nahiko astuna. Eta taldearekin hasi, eta nik utzi nuen musika eskola, baina esan nuelka, ustean dago musika egiteko aukera, edo jotzeko abestia guztion artean beste rollo bada. Ez que, niretzat pasada bat da, musika ikastea, eta zure jarduna musikari bezala izatea, zuk bakarrik jotzea. Musika eskolan hori da askotan, eta kontserbatorioan, eta karo, depende instrumentuak ere, igual bateria bakarrik ez, baina nik bombardinoa jotzen nuen bakarrik, disko batekin. Eta akompainamento bat eta zu jotzen. Eta gitarrarekin hasi nintzenean, oparitu ziaten gitarra bat, eta aitako azekien pixka bat jotzen, erakutsi zizkien akorde batzuk. Eta jotzen nuen etxean, eta guai, ikasten dituen beste abestiak eta, baina joan nintzen klasetara ere, baina ez, altxaturekin elkartzen hasi ginen arte, zen sin más. Eta hor, elkartzen zarean beste jende batekin, ikusten duzu benetan jotzeak ze baduela zentzu bat, taldean, eta ni horra hasi nintzen baloratzen pixkate. Bai, guztiz, ni ere. Musika tresna, nola bait. Bai. Elkartu ginenean lehen aldiz guazi ginen saiatzen Burlatako gaztelekuan, eta hor Laurok elkartu ginenan aipatu dizkizudan, aipatu ditudan bertsioiek jotzeko, konturatzen zarenean gutxi gora bera ateratzen direla, hortan bai sartzen daizula gehiago egiteko gina. Bai, erabat. Eta garai horietan, zuek aipatu didazulen 2012an eta 2010an hasi zinetela bakoitza zuen lehenengo taldeekin. Zer zen garaian zen euskaten kontzertu kutxunak edo ez dakit grina nondik sortu zen, agian zuk esan duzun bezala Ulisesek aipatu zizulako edo dena delakoa, baina ea badukazuen kontzerturen bat edo oroitzen duzuen garai hori ze musika testu inguru zegoen zuek erabakitzeko talde bat egingo dut. Nik kontzertuak ikusita,
Anaiarena gaztetxean, burlatako gaztetxe zaharrean, Euskal Herria Peñan, baina hori duela, 20 urte edo. Eta gero referentzia, Sorgin Kale guretzako izan da, edo Sorgin Gaua kontzertuak izan dira neko referentzia, punk mugimendu hori, eta guretzako Potxoka Punk nik uste izan zela, zer da, batean ikustea Berriozarreko gaztegun bat bai gogoratzen duala, zegoela frontoia, gaur egun nik uste dira txosnak egiten den leku berdinean, pila bat jende, eta dea zen Adrian trompetarekin egitea zimaz, melodia bat, eta jende guztia erotuta, eta izan, ostia, hau bizitzia izan behar da, hori bai gogoratzen duela, eta Potxoka Punkik izan zen, nik uste dut, niretaz, zuen garaian baita ere, nik uste dut Potxoka Punk izan zen, Iruñan peta da, gero dituzela bakarrik Iruñako movida batetan, baina uste, Iruñako ikasle abertzaleak antolatzen zuenean, gaztegun bat, eta Potxoka Punk jotzen zuenean, hori zen, plan, Navarra dena, baina guretzako, ez, gure tamainan, eta ni horatzen dut, hori bai, Potxoka Punken kontzertua, eta gero sartakoka baita ere, horra kontzerturen bat, referentzia moduan, de petada ikustea, eta esatea, hau zer da, eta gainera ikuste dituzula, zagutze dituzula, edo zure adinarekin nahiko hurbil daudela. Hori bai, gero beste kontzertuen bat, artista batena hori nik ez du goratzen, gehiago hori ingurukoa, sartakoka, Potxoka Punk, hori anaian kontzertuak horrela, eta ziren nahiko punkarra, eta tampoco izan da referentzia handia, baina, bueno. Ja, nik nahi nuke izan errelato hori ere bai, talde txikiak ezagitzer hemengoa, baina gira esan ez, deskuritu nuen bastante berandu pixkat estena txikiago hori. Ze ez ginen inoiz izan eta ez gara izan Iruñeko talde bat. Eta nik buruan ditut, txikitan entzuten dituen taldeak eta zirela referentziak oso kanpokoak. Eta orduan ni nintzen Green Dayren oso fan adibidez, eta hori, 10 urterekin edo esanien gurasoin nola joan Bartzelonara Green Day ikustea. Eta joan zinen? Eta joan nintzen, haiekin. De hecho, esan nuen, etortzen badira ona, pixkar gertu, nahi nuke joan, eta esan zian amak, bai, bale, hartu ditugu sarreak. Eta joan nintzen, eta horrean nik nituen erreferentzia hori, gero ikusi horitzen naiz ere. Horitzen ez, egia da, abesti baten aipatzen duzula hori, egia da. Gero ikusi nuen ere Patti Smith Donostian, jazaldian, eta hola, como kontzertu handiak, berez. Gero hasi nintzen, altxaturekin jotzen, beste zirkuito batzuk ezagutzen edo. Eta egia ez garela inoiz izan, ez ginela inoiz izan, hola talde... Iruñeko talde bat, eta Uzoko talde bat, eta gerora horoitze ditut asko bizardunak kontzertuak, adibidez, sortzenen eta holako jaietan. Potxoka Punk igual geratu zitzaigun guri pizkatia atzera bezala. Daiteke, bai, guia 17 urte genituenean ja Potxoka Punk ja gutzitatuten. Eta baut ere gogoan kontzertu bat, Vendetaren kontzertu bat, Mañuetan. Eta Potxoka Punk. Eta Potxoka Punk, guk eskatu genien Potxoka Punk, gu jo bergo nuen, hilabete beranduago Iturraman, eta zan genuen, favorez, utzi jotzen bi abesti, nesek Adrianekin neko harreman hona genukan, utzi jotzen bi abesti, eta bestea, galdetuko die, eta zan zigun, hori goratzen duela, ez da zuen momentua. Atxi, en plan... Eta zituen berak 17 urte, ez da zuen momentua, gure momentua da orain gu jotzen dugulako eta gu petatu behar dugulako. Noiz akaso kontzertua, mendik bilabetetara. Hori da zuen momentuta. Ongi egin, momentu horretan. Eta bilabetetara non izan zen kontzertu hori, ze gu kointziditu genuen zuekin. Iturraman, baina altxaturekin jo dugu... Eta nik badut bat buruan eta YouTubeen badago bideo bat, gurea behintzat, zuena ez dakit, guk lepoan hartu jotzen. San Fermin txikiton egiten zirenean kontzertuak Caballo Blanco izanetik? Bai, txuria, como karpa txuri bat. Zaba, el Jerry tekniko, soinu tekniko bezala, el Jerry hau, bai. Eta hori gogoan dut. Bai. Hostia, lugar guazen abestitxo bat entzutera, Xabier Leterena posible bada. Ederki. Orain Antonioren gomendotxo bat entzungo dugu, posible bada. Aurrera. Sexoa gora, sexoa bera, sentitzen detan pereza. Garai batean izan genuen, zorionaren promesa. Plazera ez da beti haundila,
postura aldrebesa. Gora begira jartzen denean, zeru lurren jueza. Desio dugu desio bera, desio dugu ez oia, zoramena jotzen duen arte, modu baldarrean goia. Misterio bat desegiten da, askatzean botoia. Pasioaren hilobia da. Denboran pixka bat aurrera egingo dugu, eta orain galdetu nahi dizuet, noiz hasi zineten nabaritzen ja zuen taldeak, bai eskabidean eta bai altxatu ere, noiz hasi ziren pixka zuendako ardura gehiago hartzen zuen bizitzan. Hasten delako zerbait oso inozentea bezala, bertsioak, baino eta ez dakiz zer, hor Irunberriko kalean edo ez dakiz non, baino gero hasten dira gero eta ardura gehiago erortzen zerutik, eta ez dakit noiz hasi zineten hortaz jabetzen. Nik uste bigarren diskarekin, 2018an horatea genuen betirako, eta bai hori izan zela, eta hasi Rotxapeako kontzertua. Hori da, Rotxapeako kontzertu hori. Hori izan zen guk antolatu genuela, gure teknikariek izan zen lehenengo aldean, onartzen genuen ardura kontzertu edo produkzio batetaz, eta nik uste dut hori izan zela hasi ginerako baita justu momentu horretan Bizkaian pila jotzen Bizkaia aldean, beti Bizkaian eta gizegatik izan dugu harrera oso bat, eta gaur egun kontzertu gehiena dira Bizkaia alde horretan o Bizkaian, beti. Eta nik uste dut bigarren diskarekin 2018an Rotxapeako kontzertu horren ondoren bai hartu genuen ardura gehiago, hasieratik izan dela ez ardura baizik eta gure bizitza ez delako, laguna ginelako institutokoak, orduan kuadriak gelditu ordez, lehenengo jaten ginen ensaiatzera larun batetan, gogoratzen dut atxaldetan, eta pasatzen genuen atxalde guztia ensaiatzen 2 ordu hor Gaztediaren etxen, eta gero joten ginen alde zarrera, baina horrela ardura bezala esan dute, kudeatzea gauzak o modu ekonomiko batetan, eta kontzertuak eta furgonetak edo gilatu eta hori nik uste dut bigarren diska hori 2018 izan zen. Como ya hor eta gero 2019an de Black Beatsekin izan zen ja como la hostia. Nik uste dut hori izan zela gure goloakada ja hartu genuela. Bai, baina bueno, gutxi bera hor bai. Nik sentitzen dut altxaturekin ez genuela inoiz izan, taldea utzi genuen 2018an, orai, eta urte hori eta urrekoa izan zen guk furgoneta gidatzen hasi ginen urtean. Claro, gurasoekin joaten ginen beti kontzertuetara, antolatu beharra, justo gorren sartu ginen oso gazte, lehenengo diskoa gorrekin, eta guk asko jakin gabe nola funtzionatzen zuen denak, haiek antolatzen zizkiguten kontzertuak, guri dazen ziguten, eta guk pasatzen genuen haien kontaktu, eta manager, baina, bueno, baldintzak ziren una mierda egia esan. Eta guk furgoneta gidatzen hasi ginenean, hor igual hartu genuen ardura pixkat. Egia hori, kontzertuak antolatzen hasten zarenean eta pentsatzen ordutegiak eta ezagit, lehen egiten genuen pixkat gurasoekin. Eta hor nik uste. Ze beste urteak izan ziren pixkat aloke biniera eta ezagit. Itza, ez? Bestearekin ikustut aterazi eta gainera eta eben. Nik golatzen dut eskaberetik zuek ikustea. Bigarren diska, ez? Eta hitzarekin bai ikusten hori altxatu, jarri da hor puntu. Hori izan zen 2016, eta justo kantu hori izan zen mitiko institutoko garaiko kantuen sorrera, eta hori zen naiz Jongoiko etxeak, nire kuadrian jonek, berak izan zuela ideia, como letraren ideia, eta justo izan zen interekonomiaren movida eta gertatu zenean Iturraman. Justo garai horretan. Eta gure diskurtsa zen, eta no seke, euskara, eta litza, eta hor, justo kantu horrekin, hor izan genuen gorakada, como publikoa. Gero baldintzak eta gure eguneroka, ez zen asko aldatu, baina hortik aurrera, 2016, 2017 porai. Gure arma bakarra, zeona. Eta, eske justo instituta aipatu duzula, galdetu nahi nizuen ere,
ea institutuan zeundetela, noizbait nabaritu duzuen irakasleen feedback modukoren bat edo irakasleren bat konturatu dela honek talde bat du edo ikasleen artean ere zeo zer hitz egiten zen edo ni oroitzen egintzelako, oroitzen naizelako, ni urte bat zurula egiten 18koa zara, nire egiten 19 eta oroitzen naiz Ferminek esaten zidala, beira hau da, Ibai Osinaga, altxatukoa, bai, no se, eta ez dakit olako zeo zer somatzen zenuten zuek Fermin... Seminario. Bai. Zen irakasleetan pentsatzen. Ez. Eta audiot baitere zuen totemeko kontzertu batean joan nintzela ni baitere Tomas topatu nuela. Institutuko zuzendaria. Gaur egungo jarraitzailea baita ere. Hori da. Ba ez dakit irakasle edo ikasleen artetik noizbait nabaritu duzuen antzeundetela nolabaiteko zurrumurru hori edo, claro, nera bezaroan dena zurrumurruak direlako, eta ez dakit olakoren bat somatu duzuen zuek, nik azerarekin argi dago ezetz, ez dakit zuek. Ez dakit, instituta, pues claro, jotze duzunean eta estenatoki batetara egotzen, gu baita idealizatze ditugu pertsonak, esan dut, normala da, nik idealizatoa daukat oraindik ere endika, rotenekoa. Naiz eta ezagutu, pues, como, zartako gako abeslaria, berarekin ez, como, hostia. Baina, ez dakit ez du goratzen, eta bai, justo zauzuna irakasleena, gaur egun, irakasle asko tortzen dira gure kontzertutara. Tomasena izan zen niretzat, guri gertatu zaigu, karo, kuadriako 3 edo 4 gure kontzertu batetan, guztiak, errepikatzaileak eta berarekin gainera iztiloak izandakoak, eta batean laurak eta haupa, eta ja normalizatu ja guztiak heldua garelako, eta ja institutoko movida hori eske pasa da, eta nik eskertze dut asko Iturramari, gure artean hitz egiten dugu, ez? Nola izan genuen eredu hori jotzeko eta aukera ematen zuten, eta Maria teknologiakoak hartzen zuen ardura pila bat hor. Mitika Maria. Sin tener mucha idea, baina sartzen zen benga mikroinalambrikoak, no seke. Eta bai, orain, adibidez, pues, Tomas etortzen da, o Amaia gizartekoa, edo ekintza, edo pila bat irakasle etortzen dira gaur egun, edo azokan, bertan, batzuk Bizkaian daudela, eta eze moduz jarraitzen zaituzte bakitoki jaten zaizuela, eta bar, eta guzti arte etxe egiten dugu, eta, eta gian institutuan guk laugarren DBH-en, Tasio eta biok errepikatu genuen laugarren DBH. Eta ez denuen ikusten agian guk ikastearena ez, baina grina artistiko baten bide bat zegoela hor, edo ez dakit beste batzuk margoketarekin. Ez duten kasurik egiten, baina bai margotzen duten, eta ez dakit nola promozio hori bai esate dugula, ze pena, ja institutuan ez ginerako adiegoten matematika edo historia edo klasetara, baina bestera, bate genuen, larun bat atxalde batetan 17 urterekin, 16, 15 urterekin, botatzean saiatzen, ez como, pues ez genuten porrak erretzen kalean, no digo que el otro, zan dut, hartu genuen hori, nola, eta irakasleak horrez ikustea, eta gaur egun etortzen direla, ez como, eta niri suspenditu didaten irakasleak, zan dut, nik errepikatu dudala, haiek batek agurtu nahuela, eta ongi eta superongi, baina berak suspenditu zidalako iraian, ez como, eta ez duten ikusten hortazorekin beti garaterekin zeiten dugu, eta ez duten ikusten guk beste green bat geneukala, gure bidea ez dela batxillergoa unibertsitatea eta gerora egin dugula, baina egin dugula pues, por hacer, hartu ditu karre batzuk edo goi maiatzuk, pues, egin ditu, pues, egitagatik, baina gure movida da beste gauza bat, o gure denbora ematen dugu, baina oso grazioso eta katxondoa da hor Tomas egota, lehen izan da zuzendaria eta sentada horiek egiten zirela Iturraman eta beran plan sentadak, txabal, eta orain totenen, oso ongi kontzertua, puta bai, karo, gerora, hientzat ere irakaslentzat izango da como guapo, hau ziren nire ikasle claro, haiek arro gongo dira hortaz diskurtsa dago guapísimo eta esako dute, hostia, beira Iturramatik norte batera diren, ez dakizte, sekulako artistak eta zaigun ekintzarekin San Fermin txikiton gu eta ondoan Unai Laso. Claro. Claro, era la reina. Unai Laso, nik honen adineko, eta nik hasi berarekin batean, repikatu nuenean eta bare, ai, kaizo. Dices, que ekintzarekin oso harremanura daukagula, baina dices, claro, tan salió ahí dos, pues de casualidad, pero tampoco Laso izan zelako oso ikasle txarra baitare, eta peliotarekin joan zelako de puta madre, baina. Guapo da horrelako momentua bizitzen ez, como, hostia, orain guztiak heldua gara, ja. Bai. Ni izan nintzen Iturraban bastante ikasle ona, eta harreman ona nuen irakasleekin, eta oroitzen naiz matematikako irakasle bat, eta ni garaia nuen de klasen kamiseta bat, eta etorri zen lehen egunean, ja ikusi zean kamiseta, eta esan zean, de klas, no seke, tal, eta orduan zen nirentzat, como, ulertzen nauen norbait, ez, eta
Eta gero bai izan genuela, nik behintzat izan nuen harremana euskarako irakasleekin, horitzen naiz Maite Lako da. Lakar. Maite Lakarrekin nik idazten ditunean abestiak, bigarren disko horretan, gero pasatzen dizkion berari eta zuzentzen zizkidan, eta Usue Juarezekin ere izan nintzen hola letrekin eta... Bai, eta gero ora ibilbe diren kontzertu batzuetara etorri da baten bat irakasleren bat edo, bai. Garaian sin más gehiago hori letren kontuarekin laguntza eta bai. Guapo dago orain, maitasun askorekin, eta errepikatu bere momentuan gaur haiek ikustea, baita ere haiek eitute nola autua joateko kontzertura. Baita beste irakasle batzuk egiten dira bere etxean, eta ara joatea eta zuk aurpe ikustea, zu baita, polita da ez nola zirkulo hori biribiltzea eta esatea, ja guztiak heldua gara eta ulertzen dugu beste modu batetan bakoitzaren. Bai. Eta probestuz institutu zari garela espreski, zeo zer aldatuko zenukete adibidez musika klasearen inguruan ikasleek musika egitea auspotzeko edo hori behintzaz pixka bat sustatzeko? Ni beti pentsatu izan duelako txirularena pixka bat ez dakit, jendea urruntzen duela asko musika egitetik. Orain ez segitze dute txirularekin Iturramanetan? Ez dakit. Egia esan nahi zain beste dokumentatu. Osa, nio hitzen naiz Iturramako musika klasea zeutola, hola estanteria batzuk, eta zeuden instrumentuz beteta. Osa, xilofonoak, panderetak, no seke, eta ez genituen inoiz erabili. Txirula eta jazta. Ez dakit aldatu den, nik bakit instituto batzutan aldatu dela, eta toki batzutan igual ukelelea jotzen dutela, edo pianoarekin hasten dira gauzak egiten, edo gitarra inkluso. Hori da nik uste bidea, ez? Bizkat instrumentu, zagit. Bai, eta nik uste dut ere, konstientizan bar direla eskolakoak, musikak agian gizartek baino inbertsio gehiago eskatzen duela, eta ezin duzula mugatu txirula bat izateari horrek retxazoaz provokatzen duelako. Osea, nork maite du musika ikasgaia institutoan ezpada ezer ez egiteko. Oso gutxik, eta hori egon beharrean gitarrak egongo balira, gitarra elektrikoak, eskalitate bikainekoak, baina, zerbait xumeagoa, bateria dena delakoan. Olaterako lirateke, eta usta desente hona egon da Iturrama institutuan justo, baina hori jarraitzaldera pixka bat, agian, bueltatxo bat, nik behintzat emango nioke, eta erakargarriagoa diren instrumentuak. Inkluso aprobetxatu, ostia, beti dago musikariren bat, klasean, aprobetxatu pertsona hori ere bai, ez? Eta kanpoan instrumenturen bat jotzen duena, edo talde bat duena, saiatu ere sartzen pixkat gelan besteak pixkat motibatzeko, edo, ze denok dugu, nik hitz egin dut musikari ez diren lagunekin, eta oroitzapena da, txirula, partitura bat, notak idazten, azpian... Putrísimo. Edo txirula jo beharrean, musika entzun. Claro. Musika entzun, musika saioa dela, baina guazen entzutera musika ezberdinak, eta ez do re mi fa ez dakiz zer. Eta urtero abesti berdinak. Gu jotzen genuen goratzen dut bat, Iturraman, Obrin pasena... Som. Hombre, claro. Soldorren. Es que horitzen izrendik kasi noteta. Baina, abesti bakarra, baina, ya zen nola. Bueno, pues esa el himno de alegría, ¿no? Behintzat, bai, hortaz bai arduratzen zirela pixka bat, ni horitzen naiz, nola du izena, modan jarri zen... Neymarrek abesten zuen abesti bat Aizei tupego eta nik uste dut hori ere jotzen genuela txirularekin. Bai, baina ez dakit txirula jo beharrean benetan diot, ez dakit estilo ezberdinak ezagautarazi ikasleei bakoitzak nondik tiratzen duen jakiteko, hortan ere pixka bat azitxoren bat landatzeko nonbait edo musikaren historia, nahi dut musika dela eta bakarria txirula eta batzutan, gero heldutzen zarenean eta ikusti dituzu irakurtzi dituzu musikarien biografiak eta batzutan badaude gauza oso bereziak gertatzen direla eta horiek jakitea batzutan motivatu zaitu ez bakarrik musikan, baina beste gauza batzuk egitea, hori zait, edo lurri zen ibilbidea, no? Como, hostias, eta ikusti duzu eta agian hori erakustea badaude elkarrizketa batzuk eskorbutorenak, baita dela nola musikatik,
baina baita ere, pues, droga gizartean zenolako kolpe bat izan zuen eta gaur egun bizitzen ari garela berdina drogekin, ez da heroina, baina beste batzuekin, ez? Horrelako gauza baita ere, bada musikaren o musikaren aspektu hori, o musikaren historia, nola ozegatik Beatles dira Beatles eta gero The Clash eta The Clashetik pasatzen da beste talde, ez? Ez dakit, beste musikatzu, gaur egun entzute dugu nola salsa, ez? Agian batzutan, 25-26 urterekin hasten zara salsa taldeak entzute. Eta ez dira zure herriko jaietako salsa taldea, baizik eta salsa talde batzuk egite, ostia, hau beste movida bada, ez da salsa komertziala eta ez dakit ikuspegi hori, pues igual, bai. Eta funtsean bihurtzen duela musika zerbait irisgarriagoa eta ezain musikariak ikusten direlako ere askotan zerbait mirestuak bezala edo musika egitea zerbait super berezia izango balitz bezala eta nik uste dut bigarren hezkuntzan edo musika benetan irakatsiko balitz musika estilo ezberdinak, nola jo baude instrumentu desente errasak jotzeko, txirula baino errasagoak direnak igual, edo behintzat erakargarriagoak, eta azkenean garai horietan erakargarritasuna da bilatu behar dena ikasle batentzat. Eta da adin bat gainera garenak oso moldagarriak. Eta irakasle hon bat topatzen baduzu, eta irakasle horrek lortzen badu pixkat sasatzea eta zerbait ateratzea, lortzen aldira gauzak. Osa, nik baitu lagunak kontserbatorioan ikasi dutenak, eta orain 30 urterekin esaten, eske ez dut jotzen inorekin, tal, no seke, eta esaten dit, pues egin talde bat, sortu talde bat. Ostia, baina hori oso zaila da. Hombre, klaro zaila dela. Baina, hasi bertzara noiz bait, ez? Eta asteko puntu hori, igual kanpoko norbaitek ematen aldizu ere indarra hori egiteko. Eta irakasle bat horri izan daiteke oso importantea, no? Guztiz. Behin aldarri txiki hau eginda, guazen urrengo gomendiotxo bat entzutera, kasu honetan Ibaik ekarri duen Pedro de Laionen abestia. I played the clarinet since 4th grade. It's a long time to wait for love, 'cause ever since Beverly Hills Cop, the heat is on. I longed for the saxophone. My dad's concern was that the embouchure was easy and might make my lips too weak to ever play a woodwind in an orchestra, an experience he wanted for me. After 3 years, it was time to switch to saxophone, but the band director shook his head. Forget it, I'm up to my ears in tenors and altos, and you're solid on the clarinet. Eta abesti melankoniatxu eta triste honekin guztit bat dator jarraian proposatuko dizuedan ariketa. Hasiera ezberdinak bizizan dituzu zuen ibilbide musikalean zehar argi dago zuki bai, bi talde izan da, minimo, ni dakidala. Bueno, 3 edo... Hiru, baina hirugarren hori... Bai, nola bizan dituzue beste hasiera guzti horiek, zuk eskabidanekin ere hasiera ezberdinak bizan dituzulako, egon direlako formazio aldaketak, imaginatzen dut ezain motibagarriak egon diren garaiak, nola bizan dituzue hasiera berri horiek? Osa, hasiera berriak beste o musikan, esan duzu? Bai, ziklo aldaketa horiek taldean zehar. Osa, nik bizi izan ditut talde berdinaren barruan, nik ez dut izan aukerari beste taldea sortzeko edo bai orain adibidez humorearekin, hasi naizela, pues bai hasiera horrek, ostia, aldatze du panorama, baita ere guk adibidez 13 urte daramagu eta rol batzuk daude, egia da nahi gabe aldatzen joan direla jende atera delako, baina rol batzuk daude, kuadriletan bezala o familietan bezala.
Eta batzutan, ezakit, nik uste dut disiplina artistiko bat denean baita ere zuk atera behar duzula eta rol batzuk badituzu. Osa, guk agian orain ulertu dugu batzutan guztio batera konposatzea dena kostatzen duela. Delako zuri ideia eta batzutan beti izan da, nola, ideia hori. Bueno, pues ya, agian ideia hor sortu da negarezko momentu batetan, hori zaizunean familiako bat, ondokoari edo. Ordan botatzea, behatzen dago personen aurrean, en plan, ez da. Bai, eta ez zaizula gustatzen ere esan behar da modu elegante batean, esan nahi dut. Claro. Zu pertsonatek bere borondate hobearekin, onenarekin aurkeztu delako ideia hori, eta ez dut esatea oso zaila delako, eta esan behar da ongi, eta... Bai, horrek kostatzen duela, respetu puntu hori lortzea taldetan eta ongi hitz egitea, badirudi ez, baina nik uste dut gehienko datu behar dena talde batetan, ongi hitz egin, gerora izan daitekelako momentu batetan gaizki hitz egitea, o kontzertu batetan, edo teknikari batekin, edo momentu estresante bat izate, o gatazka bat izate, baina gerora telefonan txatu aztenean, eta bueno, momentuko gauza bazen. Baina, bueno, gero hasierak gu bizi izan ditugu mila modutan, batzutan izan dira kristo mobiak izan ditugula, horrela izan delako. Adibidez, ez dakit, pues Blackbeardsekin sartu ziren 4 pertsona berri taldean, justo momentu horretan Santi utzita guretzako zela, ez Santi izateagatik, baita ere ez, baina zen lehenengo aldiz jaten zena pertsona bat taldetik, eta guretzako zen nola familia ustea ez, edo bikotekideak ustea, eta gainera jakin gabe, egun batetik bestera. Eta gero, pues, Blackbeardsekin batean 4 pertsona sartzea, motivazio pila bat, pila kontzertu diskoa egin urte berdinean, eta gero urtea bukatu y la explosión. Nik hor momentu latzena izan da taldean hori. 2020an, gainera justo disko atera eta pandemia eta gure artean hitz egin, baina mugikorraren gatik, izan egin dituen gatazka, baina jebiz, gondira momentua de separar baita ere, gatazka serioak eta, bueno, pues gero pasatzen dira, hitz egite dituzu, pertsona batzuk uste dituzte taldeak, baita ere nik uste dut orain beste perspektiba batekin izate duzu, baita ere ikuste dut, ez dakit nola esan, beraren partetik baita ere kudeak eta positibo bat egin, baita ere joaten dela, ez? Zuk ulertze duzu, joan da taldetik, segatik ez dugu hitz egin, baina eskia agian ja, ez dakit, lehortuta zegoen bideo hori, orduan, orain nik ikustu dut, azatu, eskertzen dut haiek erabaki hori hartzea, agian nik hartu behar izan nuen bere momentuan, haiek hartu dute, eta nik orain ikustu dut perspektibarekin, eta azatu, baita iruditzen zait, apostu latza bat bezala, eta haiek hartutatoak eta eskertzekoa baita ere, gerora eman duelako aurrera pausuak, proiektuak eta disko eta besti gehiago, orduan, etapak daude baita ere, orduan. Bai, rolen kontuan ikuste dela oso importantea, eta ikastea batzutan igual egin behar duzula pauso bat atzera, ez, gauza batzuetan. Ni hori ditzen naiz hori justo zuen kasuan Blackbeards sartu zirenean taldean eta ikustea kontzertuetan batean Tasio, pauso bat atzera, pandereta batekin. Eta zen, irudian niretza zen como, hostia, ze guapo, izan da bera frontmana nola bait, eta batean esaten du ez, momentu honetan nik eman behar dut pauso bat, kantu batzuetan, no que sea. Eta gauza horiek, ez egit, nola baite onartzea eta... Eta egoak onartzea, nik uste batzutan ez ditugula onartzen, eta naiz eta talde txiki bat izan, egoak daude. Eta haiekin bizikidetza egin behar da. esatea, ni abeslaria naiz, pero soy el antiero, abeslaria askok baukatela teoria hori, eta gero ikustu dituzu gauza batzuk, eta zaitu, ez todo de palo. Benetan zuk ego badaukazu, eta guk egoak ditugu taldean, eta gaina pertsonalitate oso potenteak ditugu taldearen barruan, eta horiek kudeatzea, lehenik eta da onartzea, nik kriston egoa daukat, eta Tasio baita ere botatzen du paso bat atzera, baina Tasio badu kriston egoa. Baina badakigu momentu batzutan, bueno, agian onuragarriagoa da proiektuarentzako orainik beste postura edo izaera bat hartzea, hartuko du beste momentuan nire papera, eta nik hartuko dut hemen. Eta gero baita ere nik uste dut taldetan egon behar direla lider modukoak edo antolatzaile modukoak, eta baita ere topatzea antolatzaile on bat pentsatzen duena taldean eta ez beratan zaila dela baita, baina nik uste dut lehenengo pausua dela onartzea, alde batetik egon behar dela pertsona bat izan behar dela liderragoa, normalean bi lider ez dutelako ongi bizikidetzen proiektu batetan nik uste, eta guztion hartzen eta kudeatzea da baita ere pertsona horren hori lider postu hori baita, jakita, guztio badakigu gure lekua, guk orain hartu nola egorkortasun hori orain, ez? Guztio badakigulako zein den gure, karo, 13 urte pasata, ja 30 urterekin, ja, ulertu dugu, bakoitza bere lekuan egonda, proiektu aurrera doala, eta ez bakoitzaren grina jarrita, ez? Edo bakoitzaren gogoiek, eta egoak
eske egon badaude. Eta ez da ezer gertatzen, guk hiru ego bat izango dugu segurazki, eta jartzen bagara zerbait eta musikan, hasieran nos vamos a pisar, fijo. Eta esaiatuko gara guk jo, eta normala da, eske normala da. Baina familietan egoak daude, baita eta kuadrietan egoak daude, pues, onartzea. Eta hitz egitea hori bai. Eta hitz egitea gerora, pues bai, hau gertatu da, eta nik momentu honetan estaba aquí, eta jarri naiz modu artistilla. Eta modu artistilla horretatik baita ere, jaitsi bezala astelenean, eta zure lagunak deitu, eta lagun bezala tratatu, edo taldekide bezala tratatu, edo lankide bezala. Hoi, barkatu, dira hau. Bai, tokia, nietzan da, como, non kokatzen zaren, ez eta gure, osea, barrura begira entsaioetan, ja, da beste kontu bat ze jendeak ez du ikusten, baina ez dena tokian ere non dagoen bakoitza, nola zauden, ze jarrera duzun, eta horrek baldintzatzen du asko taldearen irudia, ez? Eta egoak ikusten dira ez dena tokian. Eta igual batzutan, onartu behar duzun, bueno, pues igual eman behar dut pauso bat atzera, zeri naiz gehiegi okupatzen, ez? Eta, bai, zaila, eta jo, zuen taldea bezalako talde batean hainbeste izan da, are igual komplikatuagoa, ez? Bakoitzak bere tokia izatea. Bai, baita sorte puntuan ikustu dut guztietan bezala. Elkartzea, pues, perfil ezberdinetako jendea, eta guk adibidez pues, elkartu gara, baude perfil baxu batzuk, talde barruan, baita ere, pues, usten dutela eta onuragarriak direla proiektu aurrera egiteko. Pues, baudela 4 pertsona, hori pertsonalitate potente batekin, pues, bestea baita ere atzera egitea, hori baita taldea egitea da, ez? Ari gara pixka bat, gaiaz desbiatzen, baino egia da... Egia da, instituta. Ez, baino jarraituko dut honekin, konposatzerako orduan ere egongo balira... Osea, taldekide guztiok egongo bagina topera bakoitza gure mobidarekin, hori batzutan dela kudea ezina, eta behintzat nik bizizan dituan taldetan, bai egon direla figura batzuk askoz malguagoak beste batzuk baino, eta hori eskertzekoa da oso bestela... Claro, pasatu gabe ere. Claro, niri ere pena ematen dit horrek esan ez, jode, benetan, ni nahiko buru gogorra naizelako ere, eta kostatzen zait. Orduan batzutan harrigarria iruditzen zait nola batzuk esate dezaketen aurrera. Ja, bai. Karo hori, niri gertatu zitzaidan altxaturekin, ni nintzela liderra, baina beste biak zeuden, denboraldi batez zeuden oso atzean. Eta zen pixkat hori, nik tiratu behar dut dena, ze bestela zuek ez duzu ezer egiten. Eta hori ere oso komplikatua da. Hori azeran ere gertatu. Baldin bazara, zenbat zarete zuek orain? Bederatzi pertsonako talde batean, 3 egotea, pixkat, bueno, bai, aurrera da, no seke, eta ez hartzea, ezakit, erabakiak edo imaginate, ari naiz asmatzen. Bueno, pues daude beste 6 pertsona. Baina ea talde txikiagoetan, baldin badago bakarrik pertsona bat tiratzen, ostia, bestera oso zaila. Hori proiektu pertsonala, ez? Hori urtzen da proiektu pertsonala, zan dut hori da realitatea. Bai, eta aldi berean sentitzea ondoan duzun pertsonari proiektua ez zaiela bat ere importa, hori ere izan behar da... Bueno, baina baita ere batzutan beharrezkoa da, ez zentxazioa izatea, baizik eta... Gero baita ere bera oso eskuzabala izatea hori bai. Erabakiak hartzerakoan, eta ni baita ere gero ulertzen dut jendea proiektu, bakarrik lari bezalako proiektuak astea. Pues normala da, batzutan, kostatzen delako talde batetan adostea gauza bat, eta ja ez, tontakeri bat, merchandising zerateatzen dugu hau edo bestea, pues ja besti batekin edo tematika batekin edo. Batzutan ulergarria da, eta batzutan eske beharrezkoa da jendeak egitea bere movida horregatik esan du, jendea joaten dean taldetik gero urteetara esate duzu. Eskertzen duzu. Eske hau gertatu bat zen. Momentuan ez, baina esate du, eta ni joaten banaiz, momentu batetan, hau gertatu barreko zen, ez? Bikote batekin, utzi dugu, eske gertatu bat zen. Hau beharrezkoa zen egia zen gure bizitarako edo. Bai, jodida da, kasuastika bakoitza, talde bakoitza. Bai. Bukatuko du saiotxo hau, azken galdera batekin, bueltatuko gara hasieretara, bale? 2010, 2012 inguru hortara, hamarkada hasiera hortara, eta galdetuko dizuet, ea bete duzuen garai hortan ezinezko bezala identifikatzen zenuten momentu bat, edo ez dut esango helburu bat,
nire kasuan adibidez helbururik ez neukalako musika hasi nintzenean, baino bai adibidez atortxu batean guztiz ezinezko ikusten nuen olakoren batean jotzea. Osea, eta olakoren batean eta 1000 adibide jarri ditzazkegu, baino zuen kasuan ze momentu edo pentsatu duzue, ostia, hau hasi ginenan honekin enuen buruan inolaz ere. Nik atortxu. Pues Beti atortxu ikusten genuen ezinezkoaz bezala, eta gaur egun atortxuko, osea, nola, ja taldeen plantillan egotea sartuta, ja laugarren aldiz jo dugula, ja da, guretzako zen hori. Pizkat atortxu batetan jotzea, ez? Gero jotze duzula eta zedu, bueno, beste gauza batzu daude, baina nera bezaroko movida hori 15 urterekin idealizatu moduan atortxu de, gune batetan gonaiz beste aldean gaina. Atortxu, que si kantina, que si no sé qué, gero ikuste duzu atzeko partea, y es como, ¿qué dices, tío? Que divertidos todo, ez? Eta zu ikuste du publikotik, eta baina ezako atortxu, eta gero betetako zerbait ikustut 13 urte ondoren talde kide asko hasierakoak izatea, eta gaur egun taldetik kanpo gelditzea. Osea, asteburu honetan atzatzen momentu batetan. Joma gara pintxadak egitera Martin eta biok deba lagunak egin ditugu, eta taldeko gehiago etortzea eta hori zata taldeko plan bat, baina musikatik kanpo, nire zait lortu dugula hor zerbait polita. Musika xede hoien, atortxu eta horrelako gauzetik kanpo. Nik uste dut hori dela puntazoa niretzako laguntasun hori baita prezio bat daukala, gero baita beste momentu batzutan profesionalizatu edo gehiago jo, gutxiago jo, baita ere ordaintzen duzu hain lagunak izatea baita ere, pues, batzutan da, bueno, gehiago lagunak musika talde baino, baina hori eta diskoa grabatzea edo Garaten, baita Garate izan zen nola izan zigun lehenengo diskoan Pello Eskalaria zuek Garaten grabatu beruzu eta gainera Eskalariak grabatzen zuen disko bakoitzeko nola dokumentaltxo bat. Eta ikusten genituen hor Garaten kakirekin zera kortatuta negu gorrikoak era como... Nik apotik ikusten dut estudio hori increíble, osea... Pues guretzako izan zin, lortu behar dugu. Como aura hori. Bai, kristalera, erraldoi hori egurre zinguratuta, osea... Hori baita da... Ez nahi zinoi zegoen, Lortutako zerbait. Ja Garaten izatea nola, pues hori, kaki etortzen da, adibidez horrein nirekin egiten dugula ikuskizun bat humorezkoa, tortzea kaki teknikari bezala, eta da, lortzea laguntasun hori... Zan da baita dena, ostia, zerbait polita edo. Niretzat guapoena jendea ezagutzea. Eta batzutan gertatzen alda kontrara ere, baituzula idolo batzuk edo pertsona batzuk, ostia hau tal, eta gero ezagutzen duzu eta emate duzu kriston ostia. Baina askotan ez, eta hori, como taldeak ezagutzea, hori, maite dituzun eta gustoko dituzun taldeak, batean ezagutzea pertsonalki, eta hori izaten da oso... Nik hori dut, hola buruan. Eta garai hortan nortzuk zeneukan idolo bezala? Ja, hirugarren, aurretik ere, pues, Gorka Urbizu bat, eta batean deitu ziguten haien telonero izateko, justo, hori disko luze hori hiru disko dituen, denborada poligrafo bakarra aurkeztu behar zutenean, haien aurkezpen lehen kontzertuan izan ginen telonero, eta hori zen... No jodas, Hostia, vale. Hori izan zen momentu bat, adibidez, eta gero garaian sentitze dut oso gazteak ginela eta ez ginela konstiente gauza askotaz, eta jai bilbeirekin ja helduagoak eta igual bazen dituen txikitan, ez? Como idealizatuta gauza gehiago, ez? Atortxu edo. Baina gero ja heldua zarenean eta betetzen dituzunean horiek esatuzu, vale, pues guai, baina ez da txikitan nuen Claro, eta zauzuna gainera ezagutzen duzula jende bat, que dices, hostia, niretzako idoloa zen, gertatu ditzaigun Batmanersekin. Zela nola Batmaners, eta joaiekin, eta torri zen Batmanerseko abeslera, eta zen, esto que es, o sea, es un tío muy chungo, tío. Super alkoholizatuta, super drogatuta, ekarri bat zuten hoteletik, bakarri kontzerturako, kamerinan egoten bazen, o sea, guri bere managerrak azalduta, eta ez hostia, manik, beste gozat espero nuen tipo honetaz, ez? Eta gero jatorra, agurtu eta hori, como muy rollo inglés, jende guztia agurtu dutela eta hori, baina, como usted dices, joder, que, baina, bueno, idealizazio horren barruan baita ere, como dices, baina, askotan igual dira tokiak, ez? Ze tokitan jo adibidez, guk, kafean tokian jotzea adibidez, pues hori izan daiteke, como gauza mitiko bat, ez? Horako, bai. Iruñan totem edo olakoren bat ere. Nena izela ere inoiz totemera joan, baina egia da dela Iruñeko zentralekin batera areto handienak eta hostia, horiek
bizitatzea musikari bezala bai badela uder. Baina kafe antzokia nik uste dut irabazten duela Euskal Herri mailan. Euskal Herri mailan bai. Kafe antzokia eta publikoa baita errespetua dauka ez dagoela beste leku batzutan, Guk adibidez somatzen dugu Piat, Iruña eta Bilbo. Hostia, gertatu zaizkigu batzuk publikoarekin, ez kama, hostias, Bilbo nik uste dut ez beste mai bat, baina ja kafe antzokia badu nola bere kodigo propioa, ez? Eta hori bizitzez, komo. Eta kointzitzen dugu uste dute hirurok kontzertu gehienak emate ditugula Nafarroatik kanpo. Bai. Hori pena da. Bai. Bueno, gure ardura izan behar da nik uste dut ere Nafarroan eman behar izate horiek eta... Ja, ez dakiten publikoaren kontua ere, Publikoaren kontua izan daiteke, baina, bueno, ere publikoa eraiki behar da. Bai. Orduan, egia da asko zerrexagoa zegula nik uste dut hiruroi Gipuzkoa edo Bizkaian jotzea, baina bueno, nik uste dut ere... Ez que kultura dago Nafarroa nik ulertzen ez duan, adibidez hemen Iruñerrian, Txosnagunetan, oza, nik ulertzu dela, Txosnagunen egoera propioa edo herritako egoera, egia da Bizkaia eta Gipuzkoa baita batzutan herriak handiagoa dira, baina baita ere Gipuzkoako herri txiki batzuk non apostua da musika eta zuzeneko musika. Osea, hemen inguruan ditugu herri batzuk, orain jartzen dituzte, oraindik ere bakilak daudela txaldetan. Eta gero gaueak hartzen dute orkestra bat Galiziakotik, 3 neska erdi biluzi jarrita, ez como, benetan horrek diru balor, osea, asko balio du. Eta behan kontzertuak antolatzen dituzte gazteak, eta eske 500 euro eskaini ditzazkegu, eta behan hori da eskaini dezaketen gehiena. Baina hor udaletxeak Bizkaia eta Gipuzkoan modelo hori Txosna batzordeak udaletxeari hartzea dirua gauzak ordaintzeko, hemen Nafarroan eski ez da existitzen. Ez como, udaletxeak ez, eta UPN-eren movida eta eskuineko, osea, Nafarroako eskuineko ez dakit, esku hori, bai, osea, eske hor somatzen da nik uste. Bai, agian borondate handiagoa dago, eta urtetan zehar ere borondate handiagoa egon denez, kultura gehiagoa horrena edo baino, eske gertat, osea, pasa zitzaidan, eren egu edo, osea, Tafaian kontzertu bat egitari ez esan niola, ez dakizen bagarren aldiz ja, eta, osea, ja, osea, lotxa, eta bestaletik ere, Nafarroako garela da, hostia, izan behar dugu ere gure lurraldarekiko ardura moduko bat, edo hola sentitzen du nik, eta Nafarroarekin batera sartuko nuke edo Araba, edo Baxe Nafarro edo Zuberoa. Zuberoan ez dut inoiz jo, Osea, gero ere, uste dut talde Nafarrak Gipuzkoarrentzat eta Bizkaitarrentzat talde Nafarrak bat dugula como plus bat. Exotismo? Bai, pixkat bai. Guk altxaturekin hori era exagerau, oso gazteak ginen. Eta como oso graziosoak esten atokian, tal, bajista oso txikia, ez da gizzer, como... Eta deitzen ziguten asko, eta askotan komentarioa zen, como, buah, ze guai euskaraz eta Nafarroako. Bueno, bai, hori ematen du sekulako, horrek ematen du sekulako morrua. Baina, gero, pues, kontzertuak emate dituzu bertan, ez? Eta Nafarroan igual zara beste talde bat, edo talde bat gehiago, ez dakit. Egia da hor, zerbait gertatzen dena Nafarroarekin, ez dela, osea, ez dela azken 2 urtetako gauza, baizik eta damagula horrela aztakitzen bat urte. Nik horrela ezagutut Nafarroa eta gaur egun ere, eske berdin mantentzen da, ez da pixka atobetu, da duela 13 urte bezala. Eta zer, hostia, baina, segatik gero Gipuzkoa Bizkaira goaz eta horrelako, ez? Bada nola infrastruktura aldetik edo, eske ez da bakarrik katxeak edo ordaintzea edo kobratzen, baizik eta infrastruktura edo, pues hori, kamerinoak errespetu hori edo jakitea, pues hau beharrezkoa da kontzertu bat egiteko, nahiz eta gaztetxe bat izan. Iritsi da nagusia eta botako di sekulako bronka, ordu laurden pasan eizelako peio barkatu. Bueno, aldarri honekin, beste aldarri honekin bukatuko dugu gaurko saioa. Beraz, mila esker Antonio eta Ibai etortzagatik. Zuri, eskerrik asko. Alde batetik, musika ikasgaian gitarra gehiago eskatzen ditugu, eta Nafarroako Txosna batzordeetan diru gehiago. Ez. Bueno, hori eta beste gauza askoz gehiago hitz egin ditugu saio honetan, beraz, mila esker entzulari ere, Luar, zuri baita ere soinu teknikan egotagatik, eta gurtuko dugu saioa Bidelapurraken abesti politonekin. Mila esker guztioi. Behar luke biotatik itxilik, baina barran bermaturik daude triste eta kieto, parez pare duzunari
beitu jozu hobeto, edanak irakatzia dizu dagoeneko, baso haustu behar dela.